jaurlaritzaren izenen datorrela pizkat osatzen edo aldala ikuspegi global bat emoten, ez da, neure berbaldeari. Lehenengo eta behin, pasaldu pizkat gune edo hezkuntzak edo hezkuntza arlotik antolatutako hitzaldi honetan kokatzea ez da erresa, baina saiatu garela pentsetan dut eta ia zelan ataratzen dan. Ikusita, eta Laurak eta esan duzkunez zelango entzunlegoa edo nondik zatozien eta pizkat horrezkeman edo horri horretan dokazuen eskema horretan edo horren bidez azaldu gura dut euskeraren zako edo euskera administrazioan gehiago eta hobeto erabiltzeko momentu honetan eskuartean daukagun tresna bat, ezta? Euskera planen izenean erabiltzen dugun edo bintzat lantzen ari garen tresna. Euskera planak egiteko modu bat edo azalduko dugun labur-labur. Eta segaitik honekin hasi edo segaitik horrela aurkeztu jakini gainera administrazioan euskalkien erabilera dela gaurko mintzagaia edo eta nik pizka bat hori azaltzeko edo hori arrazoitzeko lotuko neuke gotzonek bere berbaldiari edo jarri dotzon egin dotzon amaierako hitzekin, ez da. Azken finean uste dugu euskera indartuta edo euskaren erabilera areagututa administrazioan ari garala baldintza batzuk jartzen euskera bera erabiltzeko eta tokian tokiko euskerak erabiltzeko, euskalkiak eurak ere. Eta ikusiko eskema honetan zelan kokatzen dugun edo zenbateraino eskema orokor honek balio dozkun euskalkia bera indartzeko edo euskalkiaren erabilera finkatzeko eta kriterio batzuk onartzeko administrazio desberdinetan. Eta botzonekin erabat adoz bizkaieraren erabilera aberastu ingo duela argi dago euskera bera eta euskeran erabilera euskaraz egiteko gune diferentetan administrazioan dela, eskolan dela, eskolatik kanpoko ekintzatan dela, enpresatan dela, hor plan edo tresna egokiak baditugu, argi dago horrek funtzionatzeko plan horrek ondo eta era egokian lantzen baduguz, hor erraz izango dela euskalkiari tokian tokiko berbaikuneari lekutsu bat itia. Orduan, planteamendu hori izan da, gero interesituko dizenak egitea zuen iritzia edo neri buruz, biren bat, baina, orduan, zer da euskera plan bat, lehenengo eta behin, eta administrazioan kokatuta, esan daigun euskera plana direla, euskera kontuak, euskera aragotzeko, tresnak, martzen dozenak edo onartzen direnak, administrazio guztietan edo onartu beharko litzatek izenak. Administrazio guztietan, eta administrazio esaten dugunean, hasi Eusko Jaurlaritzatik bertatik, 3 aldundiak bezartuko litzateke zor, eta udal guztiak. Orduan, euskera plan baten osagaiak eta ikuntxe galduko dugu, uste horrek izenburu mailan horri horretan daukazu zela, osagaiak aipatzen ditugunean batzuk izango dira bata ezagunak, ez da? Askotan entzun direlako, zeinek ez du entzun, perfilak eta hizkuntza eskakizunak ezartzen direla administrazioako lanpostuetan. Zeinek ez du entzun, ezak izen funtzionario euskalduntzen ari direla, eta gainera, ezak itzerezko deskalaurok edo, emaitza txarrak izaten direla hor, eta ezak izen badiru gastatzen dela, administrazioako funtzionareko euskalduntzen, eta holango komentario eta. Peskat, administrazioaren inguruan euskalduntza ipatzen danean, plan bat ipatzen danean, sarrizkotan burua datorkiguzan ideiak horrek izaten dira, perfil kontuak, beharkizun bat administrazioan sartzeko baldintza bat jartzen dana, eta gero hortaz aparte euskaldundu beharra, erdaldunak direnak eta berton lehenautik araua edo martxan jarri horretik egon diren langileak euskaldundu beharra eta diru mordo bat edo diru partida bat gastatu beharra administrazioak bere zeretatik horre langileak euskalduntzeko. Orduan, guk uste dugu euskera plan bat bai administrazioako bai dozein arlotarako hori baino gehiago izan behar dagoela, ezta? Orduan, hor dituzue, pizka bat 6 osagai, 7. bat ere goleke, baina zontzako interesgarriak horrek 6 lehenengoak direla pentsetan dugu. Orduan, lehenengo osagaia izango litzateke helburuak edo lehentasunak finkatu behar izatea. Hor administrazioan eta administrazioan mugatuta
euskaldun kopurua edo udal edo erakunde baten esparruan edo eremuan dagoen euskaldun kopurua kontutan, helburuak udalaren ezaugarri soziolinguistikoetara edo egokitzen dira pizkat helburuak. Eta horregoten dira indize batzuk eta bar. Orduen ez da bardin ez duki bete behar berbera, ez dakit Alonsotik udalak edo Karrantzako udalak eta Morotokoak. Orduan zenbet eta altuagoa edo handiagoa izan euskaldun kopuru udalerri bateko orduan eta helburu handiagoak edo hartu behar ditu kontutan administrazio horrek. Eta orduan, administrazio batzutan izango da helburu euskera esaten ditzea edo euskera zerbitzua edo udaletxera datorren herritarrari gutxienez bentanilla mailan edo euskaraz erantzutea eta gero horren erreterrekaz dituen hartu emonetan euskara erabiltzea, eta beste batzutan izango da hori baizen gehiago. Eta beste batzutan izango da barruko harremanak ere euskaraz izatea edo administrazioen arteko harremanak euskaraz izatea. Kontua da, helburu batzuk dauzela oso lotuta gaitasun individualakaz, azken finean bentanilla batera beletile ondora etorri herritarra eta horreri euskaraz izateko behar dana da helburu gaitasuna hor dagoen langileak euskaraz jakitea. Eta azken finean da gaitasun individuala edo banangoa esateri badago, baina hortik aurrera jo nahi badugu eta administrazio batean euskaz lan egin gure bada eta bardin da administrazio ezin zen enpresa bat izan, orduen beste baldintza batzuk izan baideak kontutan, ez dago ia bakarrik norberaren edo pertsona baten gaitasunaren baitan bakarrik horre euskeraz egitea, eta gune horretan euskeraz zein bizkaiera erabiltzeare. Orduen hor dauz beste faktore batzuk eta hori da eta faktore horien indarra ikusita jo dugu plan hauetan bigarren osagai modura jarri dugu bigarren osagai modura elebidunak izango diren atalak definitzea. Atal elebidunak askotan inpatu izan dira, baina guk emona dautzagun zentzuna atal elebidunari bestelakoa da momentu honetan, bestelakoa da. Eta da, atal elebidunak izendatu aurretik, esaten duguna da, hor atal horretako langileen baldintzak oso egokiak izan behar direla. Bestela, txantxetan gabiz, gure eta ezin. Eta duen, baldintzak izan behar dira, familia artean, lagun artean, euskaraz egiteko, sarri askotan behar izaten diren baldintzak berberak. Danak, edo ia danak euskaldunak izatea, lanpostu danatan edo ia danatan, perfila edo derrigortasun data jarri taukitea, eta gero atalburuak ere data aukitea, eta atalburu horrek ere gaitasun aukitea. Eta benetan elebidun izateko hortaz gainera hirugarren baldintza bat erantzi beharko dunke, eta da atal horretan euskeraz lan egitea. Hori ez nolitzatekia elebidun benetan izateko hirugarren baldintza. Baina euskera plan hauek bakigu diseinatzen diren momentutik urrengo edo diseinatzen batera ez direla betetzen, orduan bakigu prozesu bat izango dela eta beraz importantea dela kasu horretan apurka-apurka jokatzea, orduan esaten duguna da atal elebidunak izendatu horretik edo horrikus horretik bintza lehenengoko baldintza biak bete daitezela, eta hirugarrena etorriko da, hau da euskeraz lan egiten etorriko da baldin eta lehenengo kondizio biak betetzen badira, orduan hori zingo da bigarren osagaia do euskera planeta. Eta hirugarren modure edo banangor neurriak esaten dira, eta perfilak esaten ditugunean banango neurri bada, azkenean lanpostu bateri zupitipintza dutzezu euskaraz lan egiteko edo euskaraz zerbitzu edo atenditual izateko behar duen maila, hori da hizkuntza eskakizuna, batek dauka lehenengoa, bigarren, hirugarren edo laugarrena, eta segun eta zein ataletan dagoen elebidun izan beharreko atal batean badago langile hori horre beharko du derrigortasun data, harremanak eta eskatzen da belako. Eta gero dator horren ondorioz etorreko litzateke apur bat formazio beharrak ikustea. Formazio ez da aldez aurretik, ez da helburu, formazio dator lehenengo zera neurri hartuta gero, eta esan dugu helburua kontu finkatuta gero, elebidunak izango diren atalak ondo bereiztuta, ezagututa gero, hirugarren torripolitikez neurri edo individuala perfilena torripolitzateke euskalduntzea edo alfabetatzea,
Eta kasu honetan, Bizkaiera lotuta eta Euskalki lotuta, hemen bai dugula apur bat gabezitxo bat, badaukagu alfabetatze honetan gabezia. Eta askotan da, gauz askotan lez, demandarik ez da, talderik sortzen estanean, demanda pilotuten estanean, errezena izaten da, eskaintza orokor bat egitea, eta normalen izaten da, administrazioko taldentzako be, eskola kantolatzea eta batuaz erakustea, eta ustera, anorremen sortzen dira, eskaerak Bizkaiera asko taldeak eratzeko, taldeak zelan, ezakin nongo herrien bat, bestean beste bat, honek planok, administrazio guztietan jarri beharko ditibez martxa, baina administrazio bakotxe sartu da, prozesu honetan, ondo iutu jakonean, eta edo erabaki hartu danean, edo, dana batera, administrazio guzti honek, esan dugu zan guztiak ez dira batera hasi. Orduan, sarritan bastan da, talde bat sortzeko modua izan da, ezin izaten dela sortu, bat hasi delako euskalduntzen, 80ean, edo alfabetatzen, edo inguru berean, eta ondoko udaleko langileak euskalduntu dira, edo alfabetatu dira, beto esan da kasu honetan, handik urte dira. Eta orduan, holan ez da talde homogeneorik eteko modurik, eta behar da moduen erantzuteko modurik. Eta ia esan da, zoritxarrez, sarri askotan, klaseian individuala kantolatu behar zaten dira, eta sarretan udalaren kontura. Baldintzak betetzen ez direlako, eta hori da, eragozpen bat, edo arazo bat, hor dauena, eta aitortu behar dana, ezta. Eta gero izango liteke, gero horren ostean etorriko liteke, hizkuntza eskakizunak edo gaitasun hori ikasita gero egiaztatu ditia. Eta hor dator kalbario, ezta, azterketa bat gainditu zatea, baina sistemak hori eskatzen dago, ezta. Laugarren puntu modure daukazue, zuen porea mugatu dauta, hizkuntzen erabileako jarraibideak eta itzulpen irizpideak. Eta hor oso adibide interesante emon dau Gotzonek, Bizkaierak, sarritan horrek hizkuntzen erabileako jarraibideak daoz udaletxe bakotxean, batzutan idatzi bari daoz. Udaletxetan, eta diputazioan ez dakit idatzita badago, idatzita ekarri da, guri momentu enten interesetzen jaku honek hizkuntzen erabileako jarraibideak, eta hizkuntzen erabileako jarraibideak esaten dugunean da, euskera no zerabili, euskera eta erderea no zerabili, erderea no zerabili, eta zeraitik ez, Bizkaierea no zerabili, Gotzonok indozkuna, ezta. Uste dugu plan baten zeian, honek jarraibideok idatzita itxi behar dugu zela. Asko eztabaidatu beharko dugu, da gai oso politikoa, erreza da gainera erabaki askar bat hartzea, ondo pentsauko kontu izan behar dugu, baina honek irizpido, kriterioak honek kriterioak ebatzi barik, sarritan langileak egoten diren nora ezean, ez dakila norantza jo, segun eta ze dokumentu dan, hor dauz harreman klasesko dauz harremanak, emon degun atala elebiduna dala, ezta? Dauz erakundeia bardingo edo handi baten, dauz atala elebidunak, eta dauz atalak, langile bat edo bi euskalduna eukienak, eta gainezti guztiak erdaldunak. Orduan, bardin jokatu behar dugu atal elebidun baten, eta elebiduna estan atal batean, hor euskeraz sortzeko orduan nabil, gauza gara euskeraz sortze, eta euskeraz komuniketea edo jakinara sotea. Eta gero, hori da zaikapen bat edo banaketa bat, elebiduna eta elebiduna estana, eta beste badak dokumentuaren arabera. Egongo dire dokumentu txostenak, barruako bakarri direnak, egongo dire jakinarazpen komunikazio ofizialak, hausko harremanak hor dauz, eta gero beste parametro batzu, beste perspektiba bat da, segun eta dokumentu horiek norako diren dokumentu batzu sortuko dira, eta talean bertan gelituko dira, beste dokumentu batzu joango dira administrazio barruan, atal batetik beste batera. Beste dokumentu batzuk joango dira estatuko administrazioa, diputazioa, jaurlaritzara edo mankomunidadera. Eta beste dokumentu batzuk, eta horre bai daukaguzela argien, naiz eta argi askotan bete ez, behar da moduen gure euskararen legea, beste batzuk joango dira herritarrentzako izango dira, ezta? Orduan, hor daukagu abaniku bat, eta hori horrei buruzko jarraibidea egiteko, aleuko da laster horri heldu behar dotzagula, anorremen udalak hasi dira jarraibide batzuk emoten, danak gustukoak ez dira, hor joera diferentea dagoz, baina horri buruz hitz egin behar dugu,
eta jakin behar dugu gure administrazioen arteko harremanak zelan burutuko dien jakin behar dugu. Lehengotan egongo da fase bat horre ikasi arte, eta honegaz euskeraz eta erderaz, euskez bakarrik, baina hori definitu behar dugu. Bat amakek esan lehike, euskal legea badukagu eta zer, horregaz eta nahikoa, edo horrek ez dugu argibide nahikorik emoten, euskal legeak emoten duen arte, baina uste dugu honek harremanok hain komplejok izan da, eta hain importanteak, esan duz legaitik, arautu behar, osatu, arau jarraibide, eneko esango arau jarraibide osagarri, erauntako jarraibide osagarri ekaz osatu inbar dugu zela, purbet, joku zelaia gaur egun esatetzerik ondo esan da edo, joku zela jokatu jakiteko, ez da? Eta hori da apur bat, eta hor kokatzen dugu guk, hau da proposamen idekia plan baten zerean, eta hau da izango da, apurbete gotzonek aipatu dauen erakunde horren zeregina. Hor badago erakundeen arteko, erakundeak batzen dituen best organo bat, oine urte pare bat izan beharrean, eta hor gauzi ezingo litike gai edo dananak diren gaiak badostea eta ikustea zelan funtzionatu. Jarraibide barik langile eta hori oroa administrazioetik kanpo beste horren beste esan lehik ez da, guk uste dugu bentsat gure ikerketak eta hizkuntza politikarako zailburutzako ikerketak emondaben emaitzaren arabera euskalduna oso leiala da, euskerarekiko oroar, eta nik izango duke langile administrazioeko langile euskalduna beleia da, ez daukagula arrazurik esateko ez dela euskera egiteko baldintzak gertatzen direnean euskera egiten dela. Kontua da baldintza horiek izan behar direla alik eta proposena, askotan langileak erabakileke euskera egitea, baina buruak espadaki, firmetan dauenak espadaki perri, noragoaz, hori da bat. Eta bestea da harreman sarea, berta inguruko langileena, lan harremanak badoz behintzet, eta bestea da administrazioen arteko jarraibideko horrek adostea. Dana da bat amatek esan lehik eta esango duzu, eta jarraibideak emoteaz eta nahikoa batzutan ohiturak eta inertzia betikoa begainditu behar dira, ez da bakarrik euskeraz jakitea, eta hori behar da, ez da bakarrik euskeraz nogaz egin eukitea, eta hori behar da, ez da bakarrik jarraibide batzuk emon daukite eta dostutea eta barneratuta eukitea, eta hori behar da, laugarren lana da, eta hemen ikusten dut enpresetan ari diren teknikari batzuke, da erderaziteko horreko oiturok gainditzea, urteetako oiturak gainditzea eta ekartea euskerea eta bizkaierea zeraitik ez plano formal batera eta prestigidun batera. Administrazioan euskera egiteak euskera salbatuko dau? Hor bakarrik ez, hori seguru. Baina lagunduko duela eta eredugarri izan daitekela, bai. Zenbat bider, esaten daren kalean edo eskolatik kanpoin behar dela euskeria eskola guneak eta ez dakize eta sustatu behar dela kirolean bestean jentezko, eta administrazioa ez egiten da eta galdera ona administrazioetik hasi beharra daukagula eta jarraitu beharra daukagula bizkat honek baldintza, ezinbesteko baldintzak detektatzen edo identifiketan gure esku edo benetzat ardudadunen esku dagoelako bitarteko egokia jartzea horre baldintzo bete daitezen. Horre zer esan nahi du, administrazioa erabat euskaldun duta hain baldintza estuak behar badira, ez dela egongo ez urte baten, ez biten, ez iritan. Baina importantea da, behintzat gune jakin batzutan esaten da moduen intervenidu itia edo euskera sartzen alegintzea. Eta hori da, apur bat horretarako argi dago bitartekoa behar direla. Bizkaieraren kasuan gainera nik erantziko neukez beste horre faktoreak guztiak egiten daurie euskera batuan edo euskararen erabileran. Baina Bizkaiaren erabileran nik esan nuke ondilarren faktore gehiago dauzela. Apurbet nipetzen dagot euskera batuak gaindituta dituena, eta esaten euskera batuak urte batzuk inditu eta euskera batua ikusi du administrazioan esan like terminologia aldeti gauzea aurrera doala, dokumentu eredu beba dauzela, faltako dio batzu, baina indala bidealditxo bat eta hainbete
balanen dala hortan, euskara batuaren inguruan edo euskara estandarraren inguruan. Bizkaiera beharko leuke horbe utzunitsua deko oraindik, ez da doko oraindik, eta gehiago, eta nipetzetan dut hor Bizkaiera erabiltzea erabakitzen daren udalentzako eta erabeki da benentzako, kontxiga bantxustago, baina beragon bazan, ez dut ekarri datorik hor, baina apurbet bere gaia salakoan, kontxiga bantxoren gaia salakoan, baina erabaki bera hurie udal batzuk Bizkaia erabiltzea, eta kontua da horretarako euskara erabiltzeko eragozpena badauz, Bizkaia erabiltzeko eragozpena handiagoa dauzela. Orduan, importantea da, ez dakit, Gernika inguruko moduko udalek erabakitzea, estinontako planak egitea, basegaitik, apurbet baliabideak errasteko. Sarriten, bestela izango da, ez dakit zein udal, jandizko udalak edo ez dakit nongo udalak erabakitzea, nik zeu zer egin nahi dut, eta eskatzea, ikastaro bat, ez dakit, idazkarientzako eta bestentzako, eta zelan antolatu hori. Orduan, importantea da, eta herri euskaldunak batitia eta mankomunidade mailan edo batasun minimo bat edo bitxineko bat eta honek gauzok antolatzeko batez ere bitarteak alik eta azkarren eta bideratzeko eta alik eta bastakit erosuen antolatuteko, ez da? Ostantxan, eragozpen handiago izango litike, ostantxan eta. Aurren horretik gure aurgo iziten da, euskera zerbitzuekin dartzea, administrazioan, udaletxetan, edo herri handiek euren kabuz, eta herri txikerra batek ginda eta zertzea. Eta hori da, apur bat. Euskalkien erabileraren inguruan, minutu hainarin, ondorio batzuk, eta nire batzuk agertu direla, bestera batera, Bizkaiko lurraldearen, Bizkaiko foru aldundiaren ikuspuntutik emonda, baina guk ikusten dugu zan arazoak batzuk, nik ez malke euskararenak berarenak direla, baina pizkat areagotute ondigarren indartut, ez da. Orduan, esaterako, eta udala ipatuz, ez da, udaletxetara jotzen deurien askok edo berritar askok ez dira bertako batzutan, esaten dira kanpokoak ere, udaletxe batzutan, baduz horrerritarra, izan dut enpresa bat, hornitzaile bat, orduan hor, Bizkaiera eta Batua biak erabili behar izaten dira. Behar, edo bintzak duda, zelantza hor dago. Gero herrian, herri batean, herri euskaldun batean, euskalkian berba egiten daben askok, edo Bizkaia egiten daben berba egiten daben askok, idazteko gaitasuna badeukie, baturantzako joerea deukie, era berean, estandarra edo Batua landu dabelako eskolan. Hau da, euskaldun, alfabetatuak edo eskolatik eskolan euskara landu duenak horrek dauka oro zanda baturantzako joera. Eta kontrakoa, badauz, gero euskaldunak Bizkaia hauz besterik erabiltzen ez da horienak idazteko kapaz ez direnak, inoz jarri de alegin txikernabe inoz egin ez da benak. Ez idazten, ez irakurtzen. Orduan, gauzi izango liteke, formula egite oso zer orokorra dela, soluzio orokorra dela, baina gauzi izango liteke plan baten bidez hori gauzatutea edo burututea edo bideratutea, ez da. Baina kontu izango liteke beti be, euskaz egiteko guneak edo aukerak edo moduak errestea, gomendatzen da moduan edo berrezko ikusten da moduan, Bizkaia egiteko guneak errastutea herritarrari eta horren argudiokiko leukarri dago administrazioak berak. Administrazio txiki batek ez, administrazio txikerra baten behar dira proiektu zer baten, handiau baten sostentxean horri inderrak eskazak dira. Eta horretarako espero duen jaurlaritzak eta aldundia batera jarraitutia beharrean eta koordinazio apur bat koordinetan batzuen eta bestean beharra, eta beste barik. Galderen bat badago, eskerrik asko, eta orain beste guztion txandea da. Aukera daukagu, esan daren nahi buruz, eritxiak emoteko edo galderak egiteko edo.